Tormenta Tailerrarekin elkarlanean Andoaingo Udalak maskara lehiaketa hau antolatu du. Eta, bueno, guretzako oso pozgarria da, aurten oraindik ere iaz baino maskara gehiago daude, guztira 50 inguru. Eta, bueno, gero hitza emango diete Sormen Tailerreko Itziar eta Aiorari, baino benetan azpimarratu nahiko nuke bertan egiten dan lana, eta, bueno, ikastetxeak ere aurten badirudi animatu dituztela ikasleak. Eta, bueno, pozgarria umeen eta nerabeen sormena horrela lantzea, ez? Eta, bueno, gero ikusten badituzue batzuk benetan deigarriak dira eta herri hontan badago talentua, imaginazioa, eta, bueno, benetan pozgarria. Nahi baduzue, hartu zuek hitza eta gero ekingo diogu sari banaketari. Arratsaldeon, lehenengo gauza, eta, bueno, guk esan, ba, bueno, gutzat lehenengo urtea izan dala organizatzaile eta, bueno, irakasle hezitzaile bezala, eta oso harro gaudela gure gaztetxoekin dituzten lanekin. Lan gogorra dagola, maskara guzti hauen atzean, nahiz eta hola oso polita geratzen dian, eta, ba, oi, ba, kriston lana daudela, benetan ikusi baituzuela detaile askokin. Eta, oi, eta aurten maila igo behar deula. Bai. Osea, que, hoxe, aurten eta hurrengo urtean, osea. Bai, pixkanaka hobetzen jungo gea, uste dut. Eta, ba, eskerrik asko denoi, etortzeagatik. Eta zorionak irabazleei. Bai, noski zorionak irabazleei. Bueno, eta aurten lehenengo aldiz txikien karetak dauzkagu ikusgai, ze iruditzen zitzaigun, ba, oso lan onak egin dituztela denek, eta nahiz eta lehiaketan sartzeko adinik ez izan, ba, bueno, zuek ikusteko aukera izatea. Baietz. Claro. Eta hoxe. Eta eskerrik asko. Vale. 9 urtekoetan lehenengo saria da Beñat Izagirrerentzat. Geratu hemen gero argazkia ateratzeko, bale? Bigarren saria Oier Audikana. Hirugarren sariarekin berdinketa bat egon zan, berdinketa teknikoa. Eta lehenengo, bueno, bat aipatzearren, Alan Sánchez eta Irati Zueta. Aupa. Jarri argazkia egingo igual, bale, argazki bat egingo dugu. Hau da, Bukaeran igual. bukaeran denekin? Bale. Ez dakit, ez dakit. Argazkilarien esanetan. Ez dakit. Bigarren kategoria 10, 11 urtekoena, lehenengo saria Irati Caballero. Bigarren saria Unai Peñalbo. Hirugarren saria Aileko Barandiaran. Eta helduenean, 12-14 urtekoetan, lehenengo saria Patxi Azkue. Bigarren saria Markel Aznar. Eta hirugarren saria June Igarategi. Bueno, ba, hauek izan dira, hau izan da dena, eta, bueno, ba, ea hurrengo urtean, beste hainbeste edo pixka bat gehiago jasotzen ditugun, eta ondo pasai hauteriak, eta beste bat arte.